txartzen dira nazionalak zaldi horrela, da datozo bizuriekin da egonten da oparian. Urrengo uniak bebai dela oparian. Pero, handik iten gutxira, beste, lengoan zera, hori batza. Hori propaganda garbia zaten. Zaten gu, etorritxe baketxe bat duzen, eta oparia egiten kator, da. Eta ze pasatu zan gero, jentie bildur reuken, ze pasei, jarien? Txena aportatzen beste eusa bat. Ez da, baiten, idatzita daikaten edo ez, baina sartuta egun batzuetara udaletxea plazan zan, goiko plazan. Nesken eskola zan daika. Eta bazituen ikurriñak bota kanpora, lehiotik bota plazara, kuadroak, lehendakarienak eta egozen danak. Ya Lecio Prieto eta... Zuen gero daneri. Hori neu ez topik utzi, baina nire nengo zeina karnal batek gero mojatu zen, maiztera zen, da, claro, nazionalistak eta hasi nahitean kendu dut zen, kardu ezin, tikilu ezinik kendu ez da, baina plazarik emonez da fuera. Orden mojatu zen. Haren ikusitakoa da hori. Gure etxetik, dendatik, zela botate bezan, geusak, plazarak, da gero zuen. Nik neko hori ez dela ikusi. Bueno, zure jengu zinek. Hori zen gozan, gu basarri egin den gozela.